Lehenago argazki dira. Bersoaren maratoia esan digute pasatu dala, menderditik goia. Neure orduan txe hasi nintzan, kapatu beko kapoia. Oañan kabatetik errenago, eta eskuan bastoia. Nahiago nuke baldin baneuka, ordu baneuka sasoia. Nahiago nuke baldin baneuka, ordu baneuka sasoia. Gaztetxoentzat akulu izan da, eta izan du gerria. Bada saridun zerrenda on bat, zerrenda zahar berria. Irabazleak bertsolaritza eta Gabiriko herria. Etorri gera, elkartu gera, gure hitz eta harmoni. Egun osoko jardunaldia, nahi diot guke eskeni. Egun osoko jardunalditan, Gabiri nahi dugu horni. Mende erdiko oreare, nahi genioke eskeni. Hainbat gau eder eman dizkigun, talde bedeinkatu honi. Amets egiten jarraitzen duen, herri eder jator honi. 50 urte ez die egunero betetzen, eta holako ekitaldi batean gutxiago. Eskerrik asko hasierako sarrera hortan, agur bana bota diguten Xabier Zeberio, Maialen Lujanbio eta Mikel Mendizabali. Eta Osinalde sariari buruz hitz egiteko, noski Eusilio Igarzabal, hasieratik bertan aritu dena, oraindik ere ari dena, eta oraindik badauke honek kuerda, pixka bateak. Nolatan, zeinen eskutik edo noiztik edo zein hasi ginen aurrena esangoek, zeratik, behutxeko miel, eta bersomundun pixkat mugitzen hasi ginenak, hori eta hemen alegin bazan, Jose Mari Landa, seminarion, apaiz ikasten zion, eta antzeuken lekuna, bere irakasle, eta arek zeutzen, zeutzen bitzet, are handik, hiru horiek hasi ginen, zerbait mugitzen, eta festatako berso saioa, aurrena, organizauen duen, da kultura ginen,
jende gazteiko berrik etzala sortzen asko. Eta hola ginela, konturatu ginen, Zumarran izaten zala lehen hau holako txapelketa edo sariketa bat, hemengo formaton antzekoa faldu eta ondoen den saioa. Eta kasualidadez, hango eratzailea ere, hemengoa zen, Luzio Gabiria. Eta haren ahunginen galdezka, eta ustet Andrek etxeula askotan poza hondiuik emango guk eman geniuna baina. Hori ikeko asmokin hemen gebiltzela. Eta orduan, behak konseko eskerrun eta taldeko lagun bat gehiogin etorri ginen. Eta hola, hasi ginen, geho hori zehazan da, nolaz, eta zehar hor etorri zen Hondurengo berso giro hori, nola etzan inun txapelketa egiten, adibidez, Euskaltzaindik lehen hau eratzen zituen txapelketak eta xalo horri txistu jozioten ezkeo, etzon olakoik eratzen. Eta etzan batez ere gazte edo berrientzako etzion aukera hondik. Lehen hau, egizan Baiaraka, eta gero provintzikoa eta gero Euskal Herrikoa. Baina hori etzion, zerbait egin nahi eta hola hasi ginen da hori. Oso ondo, hor gauza desente kontaudek, gu pentsatuta eta itxein da endukenen lehenengo bi alderak eurte ikigula ez. Behar bada laguntzaile bezala ez diat hor bi galdera, laguntzaile bezala ez diat esan zatik. Lekuna izanoan, honea etorri eta epaile ere bai, eta itzalditxu bat eman zian saioan aurti ere. Eta gero laguntzaile garai hartan, pentsatu, zera izan zen, lehenengo saion, epaile, Luzio Gabiria hortan ibiltzen zen ingurun, eta konfiantza gehien sonarekin, egun honek orduan zeuro esko, eta Imanol Lazkano, bien artean nintzen, gaur ez da hemen izango penado, beak ere eta guke bai, baina... Eta hola hasitago laguntzaileak, eta gero baita ere laguntzaile esango genuke urte hartan parte hartu zuen 6 bertsolariek ere bai. Danak Goierritara ziren, Patxi Iraolak irazi, Goiburu, Xabetze Berego, Juanmari Mugika, Josemari Etxalutze eta Felipe Barandiaran Lazkotxekin hilua. Eta horiek laguntzaile bezala, horiek tanak izango ditula uste, aurreneko hartan, Patxi Zarra haste zanean berso zaharra kontatzen da, guri ematezion morala, hori uste laguntzaile bezala kontatu beharrekoa dela. Han omentzeo jarduten dan bat eta bestean omentzeo beste bat eta hola ibiltze ginen, 6 osatu arte. Zeratik, etzan beti berriketa izaten, zeratik, gero izateko ere, baina hasi zanen 6 eta lehenengoa irabaztezuna kanpora uzten zanen 6 osatzen lehenengo urteetatik asko kostatzitzaien egia esan. Baina gero hasi ziren berso eskolak eta hola eta gero hori errezagoa zen. Oso ondo. Izenik haundieneko bersolariei horik harrapatu nahien, hori biliak ginen, ez? Uste diat, alderantz izagin dolako, beti izanek egola pixkat, txikat, bildurtiko, eite genean, hemen badek, zegatauzen bat obeste egin gundako jatik. Adibidez, egainabeak etorri eta Artxanberri saia izaldi bin, irabazintzian. Orduan pentsatu denean, hori honea ezin, hemen horrek irabazteko baino gehiagozoki, galtzeko eta hola. Eta baitare beste batzukin gertatzen gauza rarogoa gure ustezkenuna. Bentsat, urte baten etorri honea eta hemengoa irabazi ez, baina gero urtean zehar beste saion bat irabazi. Eta orduan, etortzen zitzaion duda, horrek ere
lehen bestekatik izan duna hemen irabazi baino gehiago galtzeko ibaleuko, eta ez gendun inbitatzen. Hola, badie, Maia, Olina, eta beste gehiago, ez da gitu baina ez akordatzen, buruz. Zegaldu gehiagoz, benak. Osea, Maialen kasualika zauden, amasei urte. Hori. Bueno, bertsolariak egiten duten lanaren aldaketarik edo izan alda ordutik edo ze... Bai, aurren hartan ibiltze ginen pixkat bertsolariari etzedila sentitu berak, aurrena esan behar nola uste da, orduko giroa eta oraingoa ez daula konparazioik, da guk nahi izaten duen, bertsota baldin bat etorren, eta arzaia baldin bat zen, inguru hortako gaiak ari jorratu eraztea, ez genuen gaia sorteo nozean ateatzen, baizik, bakoitz, etzedila gertatu galdun, nuntze bilen ezkoba, hortan laguntze genion pixkat, gaiek berak entendituko zituna, eta gero bere herri puntuke bai, herri inguruko gaitzizenen balin bat zeuken herriak edo holako gaitz, moteo, zerbait, garen ura atea eta hola egin da. Horainia hori ez da hola, oain oso ezberdin, oain ia uste jende danak ulertzen ditula nola bat eta hainbeste saio egin da dare, bai berso eskolatan da, bai urte guztiko lanetan. Globalizazioaren ondorioa edo, bueno, dana dala, gero bideo bat 7-8 minutukoa badao eta han Eusibioko hain esaten zuena garbi ikusiko duzue. Eta behin irabazten duenak berriz ez kantatzea, lehenago aipatu dek, hori, zergatik 10 handia neurririk luzeena? Batoan, aurreneko hori, beti berdinek ibiltzeko arresko ez zeolako, hori bilatzen genioan behar bada, zumarra nahitezan nahi, urtero ekartzen malimazien berdinek, gero gertatu zitekela, eta hemen jarri genean hori, irabazten zona kanpoa. Ez zehatzeatik, urtero beraiekin, ez izateatik, berri sortzeatik. Bigarrena... Eta 10 handie? 10 handie, nahiko modan batzean orduan bersoa luzea eta zenbait zertan ez osinalde sari, baina orduan ibiltze ginen pixkat herri eskolatan da eta jende bat igual 2 puntuko kopla osatzeko nahiko larri eta abaneran hasietan. Orduan guk bersoa ona izateko, gure teorioan, bersoa ona izateko, ez zeukek luzea izan beharrik. Luzea eta ona balin bada, bale, baina hola jarritako zea batek hori. Bersolariak gonbidatzean, ze izaten da kontua? Lehen esaldean hori, orduan, gehiago behitzean, irabazik gabea izatea, irabazitako izatea, baina hori gutzako, eratzaile batzentzako nahiko larri o celebreadik. Eta entzulek botoa ematea? Bai, hau uste diat nahiko pentsauta eta nahiko zean ibili genuen zala. Holako txapelketa batek eutxiko balin badio izaten da jarraituko balin badu, behardik bertan jendea erotea, bai gai jarriko duna, bai epaituko duna, eta bertan, zatik, kanpotik ikarretako gineekin balin bada, urte asko saitzeko, hola guk orduan ikuste genuen, arrazo hori izanuan da. Jendei, bere nahi dunak, danak botazioa hemen ez ditu, baina baita ere ez dituan hain urruti biltzen, saio osoai bukaeran ematen zitzaion, zeakin hori juratu epaile orduan egoten ginen antzako, nahiko pozgarri izatean gainean bat eikin balen baden dut. Horretzak, luza denik egine, baina ibili ginean, bai epaileak eta bai entzule bat egin balen bagen duen, zehatzeguna, entzulek aukeratzen zuenak eta aukera jarri behin, zein sari eman adizu, eta bestei ematez zitzaion, bigarrena bezala. Holako
Xelebrarkari batzuk indako baino. Gero, osinalde irabazteak ze esan nahi du bertsolari gazteentzat, ze esan nahi izan du edo? Gu behintzat horrekin konturatu ginetzean, egin balen baden duen gaztek sortzeko eta hola zerbait balen ibili baginan, Andre Maritan saioa egitezanen hori bintzat, irabazlea bintzat, beste egin batea, honea ekartzea, beste noa baik nire bazen da. Orduan, bi ekartzik hau gainea urte askotan, da baina oain herrinen hola daun kuadrilla dezentea, bat osinaldeko irabazlea eta beste bat jartzen dira herrikoa eta hola gabitzakin. Oso ondo. Ze mandio Gabiriri, o ze mandigu Gabiritarroi sari honek edo? Nik uste diat berso zaletu dala jendea, puskat, eta puskat ez asko zuen honek, eta horrek eta goruz dantzataldeare batea hasitako gaiok, eta hor biek Gabiriri herri bizi bat izaten lagundu diola uste dianik hor. Bi gauza horiek, bai osinalde sariak eta bai goruz dantzataldeak. Beste zerbait antziko alioke edo? Bai, hemen eskertu beharreko dituk, dudai gabe, 6tik 18 salto egin genunen, juntatu zitzaiun lekartek. Asera baten, Ordiziko argi berri, oandik hor saitzen dona, eta Brinkolako Armuño, oain Aztirin saitzen dona, matxin, da, gero, Zaldibiko, Iriazabalgo Asari eta oain Zaldibin osin berdelen, oain Zaldibik Zabel izenakin, Zaldibiko Bersozale elkartean izenean, hau ere asko zortzeo. Bestela, hau zailegoa. Eta oikin batea, nola ez, hemen errindaun taldei, eta ez berso mundun dabiltzena bagatek baizik. Urtero hor afarie prestatu, zerbitu eta hor saiatzen dien hori eskerrak, eta hori mai mehezi duela bi batzuek, gure partetik. Hasierako urteetan hainbat zailtasun izan zituen, garaiko egoera soziopolitikoak baldintzatu. Aste santuan sartu, altzera elizan. Beti kontu berdinak inaia izipalizan. Egia ezateare olako menizan, jakin nahi baldin bade gaurtenen hau izan. Osinalde sariketaren sorrera ulertzeko, 60. hamarkadara arte egin beharra dago atzera. 36ko gerraren ondoren, orduantxe hasi ziren berriro Euskal Herriko bertsolari txapelketak egiten. Eta bertsolaritza indarra hartuz joan zen Euskal Herriko hainbat txokotan. Uztapide, Basarri eta garaiko beste hainbat bertsolariren bueltan. Goierri etzen salbuespena izan, eta bertsolari gazte ugari atera ziren plazetara. Iraola, Goiburu eta tartean Eusebio Igartzabal Gabiriaga. Eta ikusmin horrek sariketa ugari sortu zituen, adibidez Zumarragan, Beasainen eta bar. Garai beretsuan, Gabirian Andre Mari jaietan bertso saioa antolatzen hasi ziren, bertsolari entzutetsuenekin. Eta herrian bertso gozea bazegoela ikusi. Hala, Zumarragako Galepera elkartean egiten zen bertsolari sariketa egiteari utzi ziotenean,
herriko gazte talde batek aukera polita ikusi zuen bertsolari gazteen txapelketa bat herrian bertan egiteko. Horrela antolatu zuten 1971. Urteko martxoaren 6an lehenengo sariketa hura. Erbi elkartean jokatu zena eta Patxi Iraola Zaldibiarrak irabazi zuena. Hasierako edizio haietan 6-8 parte hartzaile izaten ziren, goierritarrak eta batez ere gipuzkoarrak, baina pixkanaka zabalduz joan zen Euskal Herri osoko bertsolari gazteengana, lurraldetasunari garrantzi handia emateraino. Lehenago zaila izaten zen, baita ere 6 bilatzea, eta hemen da saiatu egin behar izaten zen, baina orain pena ematen zuen 6 hartu eta beste mordoa kanpoan ustea, eta orduan beste elkarte batzuekin juntatuta Goierriko berso inguruan gabiltzan jende mordoska bat bildu gara, eta horien artean pentsatu jende gehiago hori, nahiz eta hemen 18rekin ere jarri behar da tope bat, lehen 6ekin jartzen dut bezala, baina hemen 18ekin jarri dut. Gazte gehiagori aukera emate aldera, 1988. Urtean, Osinalde sariketari 3 kanporaketa gehitu zitzaizkion. Argiberri saria Ordizian, Asari saria Igiazabalen eta Armuño saria Legazpiko Brinkola auzoan, bakoitzak sariketa formato propio izanik. Sari bakoitzeko lehen bi sailkatua jokatzen dute Osinalde sarian, 6kotea osatuz. Brinkolako Armuño sariaren lekukoa Aztiri sariak hartu zuen 2000. Urtean. Eta Asari sariarena Zaldibiako Osinberde sariak 2012an. Sariketak gaur egun duen egitura hartuz. Baina alere etxera doa, lasai eta bapoa, anai maitea astu alduzu, aita estela mankoa, anai maitea astu alduzu. Baina egi guztia esan behar bada, behintzat arindu dia poltsikoko karra, Aipatzekoa da, 1986an, 25. urtemugako ekitaldi berezi bat egin zela, ordura arteko irabazle gehientsuenekin. Ekitaldiz ekitaldi, Osinalde elkartea leporaino betetzen da bertsozalez, eta mikrorik gabe kantatzean, bertan lortzen den isiltasuna bere ezaugarri bereizgarrienetakoa da, giro beroarekin batera. Naiz gaizki egin dudan, etxe honen goia, gustora egingo nuke zure parte hori. Esker mila entzule, oberen azfara, bateko beroa eta besteko algara, aukuban egotea baino Egindako bidea oparoa izan da, baina aurretik egiteko bide luzea daukagulakoan gaude. Mila esker 50 edizio hauetan gure bidelagun izan zareten bertsolari, gaijartzaile, epaile, antolatzaile, elkarteko bazkide eta bolondres guztioi. Segi dezagun elkarrekin bertsoa auspotzen. Txiki-txikian horixe baita, pauso bat bestea marra, bide luze bat hasteko aski, baitugu pauso bakarra, baitugu pauso bakarra. ezin hobeak zerate, besarkada handia.
Gabi